Iritsi da orain gutuna idazteko unea, iten erdoia hortzen artean daukat. Garitu ditut esaldiak nire buruan, erantzunak hilatzeak galtzen hau pentsamenduetan. Zenbait aldiz galdetu zenidan, zein zen nire arrazoirik sendoena, ulergaitza izateko mundu honetan. Ez al da izango nolabait mundua ulertzeko nire modua, gaiztotu zaizkit euskal zauri zarenak. Barkatu galderak ez erantzutea, nirekin hitz egiteko modu bakarra dela uste duen horietakoa bazara. Begiratu zaitez ispilu aurrean, begira idazune batez egietara. Zenbait aldiz galdetu zenidan, zein zen nire arrazoirik sendoena, ulergaitza izateko mundu honetan. Ez al da izango nolabait mundua ulertzeko nire modua, gaiztotu zaizkit eskaintza